Ekarri dugu lobelia, alegria de la casa, alegria sunpatiens, limoneron bat ere ekarri dugu, geranio asko saltzen danez ekarri dugu ere bai, bidens, diformotekak eta aromatikak. Batez ere ekarri dugu landare asko de temporada. Eta bueno, ikusten duzune, daukagu toki guzti hau hartuta, kolore askokin eta egia esan hola gustu ematen du, etortzea. Ondo, salmenta batekin edo egin dugu eta jendeari gustatzen zaio ere bai kolore hau, kalia ere bai egotea dela, beste koloreekin. Eta bueno, ez gara kexatuko, zeren salmentak eta egiten ari geha eta jendea gustua dago gurekin eta ondo. Aste bakoitzean gauz saltzen da egia esan. Aurreko astean saldu genituen asko lobeliak, hasi nintzen ianik etortzen saldu nituen asko geranioak eta diformotekak, da dela landare bat handagona, da margaritako modukoa eta hori bai asko saldu nuen dela 2 aste. Bakizu, hemen ez dakizu azkenian zein saltzen duzun. Gehien arduan oberena izaten da, denetik ekatzeak eta jendea gustatzen zaiona, izateak eta bueno. Pues ikusten dezuenek aukera zabala, zergatik guantxe da garaia lorea saltzeko. Normalian terrazako landarea, geranioak, alegrik, begoniak, gordua. Hemen jendea ez du ditura honea etortzeko. Udalak saiatzen nahi da plaza honei aldako bultzadizo ematen, baina triangulon askotze jende gehiago ibiltzen da. Txigo saltzen nahi da, baina jendea oitu behar du, porque plaza oso polita da. Bestia jende gehiago ibiltzen da eta nabaritzen da. Gu landare ekarri du, batzako landarea. Tomate, piparrak, bainak, letxuk, tipulak, ibarrako piparra, holako gauzak. Moijoa, gaur poliki ikasi eta ondo oso moijoa. Gehiena piparra eta tomatia eta holako gauzak.